Gmail Googleek doain eskaintzen duen posta elektronikoko sistema bat da. Kontu bat sortzeko mail.google.com orritik barrena sartu behar da. Kontu bat sortu botoiaren gainean klikatuko dugu. Kontu honek Gmailerako eta Googleren beste zerbitzu batzuetarako balio du, hala nola Analytics, AdWords, Maps eta abarretarako. Izena, abizenak eta erregistro izena jarrita osatuko dugu formularioa. Erregistroaren izena @gmail.com delakoaren aurrean jartzen dena da. Posta kontu berriaren identifikatzaile izango da eta ezingo da errepikatu. Horregatik egiaztatu egin beharko dugu eskatu dugun erregistro izena erabil daitekeen. Erabiltzerik ez badago Googleek antzeko beste batzuk erakutsiko dizkigu. Sendotasun handiko pasahitza aukeratuko dugu, hau da, gutxienez 8 karaktere dituena, letra larriak eta letra xeheak erabiliz, eta baita zenbakiren bat ere. Segurtasun galdera bat eta erantzun aukeratuko ditugu, edo gure propioa sortu, ahaztea gertatuz gero pasahitza gogoratzeko baliagarri izan dezagun. Formularioaren gainerakoa osatu eta zerbitzuaren baldintzak onartuko ditugu. Formularioan ez bada idatzi hautabidezko e-mail bat, Gmail kontuaren egiaztapena SMS mezu baten bidez egingo da. Gure sakeleko telefono zenbakia jarri eta egiaztapen kodea jasoko dugu gure Gmail kontu berrira sartzeko. Ongi etorria emateko orrian, Googleren aholkuak irakurri edo kontuan sar gaitezke. Jasotako emailak dituen leihoa lehenetsiko da kontuan. Idatzi, menu aukeran posta elektronikoak idatzi eta bidal daitezke. Bidalitakoak aukeran Gmail posta kontutik bidalitako emailak metatuko dira. Zirriborroak aukeran osatu gabeko edo berriro begiratu beharreko emailak gorde daitezke. Harremanak aukeran ohiko harremanetarako datuak gorde eta sailkatu daitezke. Gmailek ere baditu aurreratuagoak diren beste funtzionaltasun batzuk ere, hala nola txata, kontuen inportazioa, personalizazio grafikoa eta abar.